Unai eta Inigo, kuadrillakoak zarete. Piraguan ibiltzera joateko plana egin duzue. Zuk Unai, nahiago duzu banakako piraguak alokatu. Inigok berriz binakakoa alokatu nahi. Horia ibaian egin dugu plana, nik aukeran nahiodet piragua bana. Nik bakarrik egingo, nik bakarrik egin behar, izango det lana, ez baitezu alperrik, alperraren fama. Larai, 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 alperraren fama. Nik ziaro maitian ere ez dut ura, baina moldatu behar alden modura. Lana egiteari diozu ardura, ta zure piraguan zeinek egin behar du ba. Rarai, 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 zeinek egin behar du ba. Ni gogo faltarikan ez dut hortarako, psikomotrizitatez zabitza galako, zurekin eiten badet piraguara salto, gusasitartetikan ezkeraterako. Larai, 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 ezkeraterako. Keba joango gera palari emanez, naiz akaso alako urruti joan ez. Zutipo listo eta alaia zeranez, pozi joango gera kontuak esanez. Rarai, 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 kontuak esanez. Zu kontuetarako abila ospera, baina izatez oso baldarra baizera, iruran bolkatuta usurbilen bera, orion hankaz gora azalduko gera. Larai, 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 azalduko gera. Keba kontu esanez, biok usurbilan, bidean harrapatuz angula bilan, baina bada ezpada hartzazu mobilan, ze norbaitek etorri beharko du bilan. Rarai, rarai, rarai.